Azkarregi bizi gara. Ohartu gabe. Teknologiak itxuturik auzka. Komunikazioaren izenean. Beraien negozio bihurtu gara. Multinazionalen esku utzi ditugu. Internet eskubidea. Pribatutasuna. Bada garaia. Begiak ireki eta bakoitzak erabaki dezan. Zer diozu? Bi aukera daudela. Egun ere agikatea onartu dezakezu. Low cost bosge eta liga mugagabe lasterketan jarraituz. Edo norabide aldatu. Telekomunikazioa herritik eta herriarentzat. Ekonomia sozialaren bidez. Zure momentua iritsi da. Sentitu, pentsatu, ekin. Pilula urdina hartuta. Akabo. Sistemaren gurpilera bueltatuko zara. Gorri hartzen baduzu, ongi etorri kooperatiba. Euskal operadore alternatiboa. Gogoratu. Eraldaketa zure esku dago.